Badira 8 urte, Azku ikastolan metodologia berri baten alde apustu egitea erabaki genuenetik. Lehen IKHN eta 4 urte geroago LH-era edatuz. Ikastolen elkartean gure metodologian oinarritutako material berria sortu eta etengabe berriztatzen dihardugu. Material berritzaile hau osatua eta erabilterraza da, umeei egokitutakoa, gure proiektu eta lan egiteko moduarekin bat datorrena. Ibilbide berri honetan, urteetako esperientzia pilatu dugu gure ikastolan. Tarte horretan, eskola eta ikastola asko izan dira geurera etorri direnak metodologia hau gertutik ezagutzera. Dagoeneko, 30 ikastola inguru dira gure eredua jarraitzen dutenak. Eta epe laburrean gehiago izatea espero dugu. Bide hau baina hasi besterik ez da egin, oraindik lana dago egiteko. Eta bide horretan, orain arte bezala, behar duenarentzako laguntza eskaintzeko prest izango gara. Geure ereduan sinisten dugulako.